Kaixo guztioi, bueno, tinixarak esan duen bezala, gaur prentxaurreko hau deitu egin dugu. Uste dugulako beharrezkoa dela dirua sarrera bermatzeko errentaren inguruan aurkeztu diren neurriei buruzko geure balorazioa egitea. Argi dago, atzo aurkeztutako neurri berriak Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Popularraren arteko itunaren beste pausu bat dela. Oso larria jakinda Alderdi Popularra dirua sarrera bermatzeko errentak mehatxatzen aritu egin dela urteak eta urteak. Badakigu zein izan den, zeintzuk izan diren maratoren hitzak honen inguruan azken urteotan. Eusko Alderdi Jeltzalearen erabakia larritasun egoeran dauden pertsonek beraien ituren prezioa ordaintzea izan da. Gure babes sozial eta inklusio sistemaren oinarrian aurkeztu egin den murrizketa, desberdintasunak eta pobrezia handituko dute Euskadin. Eusko Alderdi Sozialistaren isiltasuna barne. Gaur, Alderdi Popularra ez dago bakarrik inoiz baino indartsuago Madrilen Eusko Alderdi Jeltzaleari esker. Baita ere, bere influentzia Euskadin gero eta handiagoa da itun oneri esker eta neurri hauekin argi geratu eginda. Hasieratik garbiak izan gara diru sarrera bermatzeko errentaren inguruan. Agenda politikoaren erdian asuntu hau jarriz. 30 proposamen baino gehiago ekarri egin ditugu honen inguruan, pobreziaren borrokan aurrera juteko. Azken hilabeteetan gertatutakoa ikusita oso balorazio negatiboa egiten dugu Urkulluren gobernuaren intentzioen inguruan. Atzo sailburuak babesari buruz hitz egin zuen. Gure ustez horrelako neurriekin pertsona askok duten oinarrizko babesa kendu egiten zaie. Eskubidearen subjektibotasuna ustu egiten da diru sarrera bermatzeko errentaren kopurua gutxienezko soldata den indize erreferentzia bat izateari ustean. Ez da bakarrik diru asuntua. Baita ere jende askok ezin izango du laguntza hau jaso proposamen hauekin. Bakarrik etxe bizitza bakoitza bategatik diru sarrera bermatzeko errenta bat izateko neurriarekin milaka pertsonak kanpoan geratu egingo dira. Euskadiko etxe bizitzen errealitatea kontutan hartu gabe. Eta jakin behar da ere, Euskadi baduela lurraren, zoruaren preziorik altuena estatu osoan. Baina baita ere kudeaketari buruz hitz egin behar dugu. Sailburuak ez du kudeaketa lanbideren kudeaketa berengan hartzen. Bai, jartzen ditu arazoak, fraudean jartzen ditu arazoak pertsonengan. Eta ez, kudeaketan badakigu 80%-aren arazoak, dirua sarrera bermatzeko errentaren 80%-aren arazoak, kudeaketa izan dela, lanbidearen kudeaketa. Argi utzi dugu behin baino gehiagotan, honen kudeaketa lanbidetik kanpo egon behar dela. Baina berriro ere agertzen dira neurriak fraudea kontrolatzeko eta ez kudeaketa hobetu egiteko. Azkenik, argi geratzen da Alderdi Popularra, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak itun bat dutela eta asko jarrituko dela itun honek. Eusko Alderdi Jeltzaleak eskuinaren tresnak erabiltzen ari dira bere neurriak aurkezten dituenean. Berriro gogoratu nahi dugu. RGI-aren fraudea 0,29%-arena da. RGI-aren arazoak kudeaketan datoz eta lanbidek egiten duen kudeaketan datoz. Neurri, hauekin ez da bakarrik murrizketa bat, baizik eta desberdintasunak eta Euskadin dauden pobretzia tasak gora jun egingo dira. Jaurlaritza irekita badago geure proposamenak entzuteko, aurrera juteko eta dirua sarrera bermatzeko errentak hobetzeko eta proposamenak aurrera emateko, geurekin hitz egin algo du eta guk laguntza emango diegu proposamenak aurrera eramaten. Baina bestela, noski ere aurrean izango gaitu, ezin dugulako onartu gure babes sozial sistemaren oinarri bat murriztea.